ezberdinak, Erikarekin eta Amaiarekin ikusi dugu gure partetik osasun arloan zer egin dezakegun, eta bai Erika, bai Amaia biak aipatu dute zenbait aldiz zer garrantzitsua den edo zer garrantzizkoa den familiaren rola. Horregatik gure hirugarren hizlaria izanen da Edurne. Emozioen mundura gu eramateko. Zerbait izan? 11 urteko sakila duen semea eta 5 urteko sakila duen alaba. Amaren alaba. Biluzu aurretik esan Krisalis Euskal Herriako partaide naizela. Krisalis elkartea sortu zela jada ondala 4 urte, estatu mailan. Duela 2 urte 2015ean sortu zen Euskal Herrian, 8 familik sortu zuten, eta gaur egun 40 inguru haude Euskal Herrian, eta estatu mailan 500 familia haude. Gero igual sartuko gara Amaiak eman dituen datu batzuetan, baina Amaiak emandako datuak urte desetekoak dira, gaur egun beste datu batzuk daude, beste ikerketa batzuk daude, eta ni bauzue, gero Erikarekin batea argituko ditugu. Gure abentura 3. haurdunaldiarekin hasten da. 5. hilabetearen bueltan edo, ekografia bat egitera joan eta umeari zakila ikusi ostean medikoak mutila ez etorrela esaten diguten. Nire zuzteko txiki baten ostean, nik sentitzen nuelako neska nuela, esaten digute ondo bat horrela, osasuntsu azten ari dela eta konten ateratzen gara. Ordutik aurrera, gure imaginarioan irudikatzen dugu mutile horren irudia, eta horrela zabaltzen dugu, familian, lagun artean, mutilaren etorrera, eta hoxe. Jaio aurretik hori, iztenaren aukeraketan ere gauza kurioso bat gertatzen zait. Aurreko alaba eta semea balkat aurretik, 3. aurretik, aurrekoekin oso garbi etorri zitzaizkidan bizenak, eta 3. honekin ez zait etortzen, bueltaka, eta iskatestu azkeneko momentuan erabakitzen dut izenen esanaietara jotzea, hortik etortzen zitzaidan bat. Eta Euskaltzaindiako izendeik zerrendetara jotzen dut, eta aurkitzen dut Bernat izenekoa, Beñat, hartza edo gerlari eta indartsua, esan nahia duena. Eta hoxe iristen zait eta hoxe jartzen dut, Beñat. Jaiatzen da aurra, oso azkar, oso indartsu, berera konturatzen gera asmatu dudala izenarekin. Eta 2 urteak arte gainontzeko umeak bezala azten da, bere gauzekin. Eta 2 urteren bueltan azten da bere berezitasunaren bere zantzu batzuk ematen, pista batzuk ematen azten da. Horretik ez hitz egiten, noski. Baina Nikola buruan dudan lehenengo irudia, Donostitik paseoan genbiltzala, eskua manda nuen aurra eta papaten giroi bat eman zidan, eta behiratu nuen eta geratu zen ezkongaien nesken eskaparate bate behida, aurpegi flipatu batekin, hori berak egia da printzesen ipuinetan eta ikusten zituen soinekoa liruratu aurpegiarekin, ez? Hortik kostatu zitzaidan mugiaraztea, mugitu nuen. Eta hortik aurrera da, etxean genituen ipun guztietatik arroxenak, konposoenak aukeratzen zituen, beti pertsonai femeninoekin identifikatzen zen. Badugu mozorro kutsa handi bat, eta bertan denolako mozorroak ditu, Peter Panenak, Spiderman, Bakeroak, Indioak, Printzessak, Maitagarriak, beraz Sikula Santan ez zuen lehenengoa, ipatutako lehenengoak aukeratzen beti, Printzesena, eta neskek identifikatzen zituen. Sevillarenak, joaten zen kalera Sevillana zea batekin, eta gero ere, bere altxorrak eta bere postailu gustokoenak ziren erraztunak, makillajea, pitxiak, eta hor nolabait ez dakit nori lortu zuen norbaitek oparitzea olako kutsa roxa konpoxo bat ere,
eta hortxe gorratzen zituen bera altxor guzti horiek, eta horrekin lo egiten zuen, bueno, esango baliz bezala, bera altxorra zen, ez? Belaxek entzen zizkion, zerak, erraztuna, pitxia, belarretakoak, bueno, nire ezpa normalean takoi zapatak erabiltzen ditu, eta bere ere ikusten zuenen takoiak kendu, eta txilditzen zen takoiekin, urte zituela. Eta, guk ikusten genuen grazia askorekin, eta ez genuen garrantzia handierik ematen. Eta gainera, harrotasun puntu batekin begiratzen genuen. Eta uste genuelako, bere alde femeninoa garatzen ari zela, eta hona zela da entzako. Ez duen bera, ze ondo. Seme bat hain femeninoa, harro ez. Eta, horrela bilik ginen, eguneroko jazteko ordua jasangaitza bilakatu zen arte. Guk nirekoa gehiago badut, 2 urte gehiago dituen egun berdinen jaio zen mutiko bat. Laguna semea 2 urte lehenago jaio zen, eta arek ematen zizkian arropa guztik, eta nire izan, jazta, nik erosketarik ez dut egin behar. Eta badut arropa guztia, gainatek ez berehala jakinara zizidan arropa hori etzuela jarriko. Horrendik ez zuen hitz egiten, jarraitzen dut esaten edura hitz egiten, Negarra egiten zuen egunero arropa horiek jazten genizkionean. Txandalak horretu zituen arropa iluna, bere ezparen gelara sartzen zen, soinekoak etzen zizkion. Iritsi zen momentuan negoziaketa bat egin hartzela, ikusten genuen hain negar horien sakona zela, esaketen genuen gara, jantzi zartu nahi duzuna, hemengo arropa, eta gainetik negozu soineko batekin. Guri ez zego asiola, eta horrela juten zen. Horrela zizen eskolara juten, soinekoekin, baina soineko ezin printxesenak, zurilenarenak, oso deigarriak ez, baina bera horrela juten zen, konten. Hasi zen eskolan, 3 urte hendik bete zituela, azaroaren amaierakoa delako. Eta, hortik aurrera, hasi ginen pixkat ikusten, zituela horrelako antxitate santzu batzuk, eta ulertzen ez genitun jarrera batzuk, ez? Adibidez, pelikula bat ikusten zegoenean, ikusten genuen hola mautak txupatzen zituen, miazten zituen, sartzen zuen kamiseta hoa, guzti belai bukatu arte, gero, hori, kriston kasketak hartzen zituen, eta gaina amorruz betetakoak eta ulertezinak zirenak, edozein momentutan. Eskolako jantokian jateari utzi zion, ikasturte osoan boikota egin ziren, eta hori sartutxo bat jaten zuen, egunero, ez zuen jaten, etxean ere jateari utzi zion, oso gutxi jaten zuen. Neskekin soilik jolasten zuen, ez zuen nahi puntilekin jolastu, ordura arte zituen lagunak eta ez zitzaion inporta. Hortik aurre hasi zen mozten gauza guzti horiek. Izan zen, aita baztertzen hasi zala, eta aitona baztertzen hasi zen, behar esaten zigulako mutila zen. Eta gero, anaiarekin ere hasi zen, eta ni hor, hemen zerbait gertatzen ari da, enteratzen ari ez naizena, eta abezer da. Hortxe ikasturtea bukatzen da, eta oporretan joten gara, Valentzira. Eta hango bero batiekin eta pixkate iztututa, hilean guztutzen diegu guzti iruen, eta bainatik motxu-motxak. Ez da, gehiagik ejatzen. Eta Valentzira joten gara, eta bere hile motxu-motxakin eta bere soineko luze-luzeekin eramaten dugu, aletik, bere alaxako atentzalako, goenekin, soinekoekin. Eta jadazten gara, bertakoen begirada txusiak sentitzen, komentarioak, txutxu-mutxuak, dezer oso sentitzen azten gara, ez? Nabaritzen dugu behineten ganako begirada txusiak jasotzen nahi ginela, eta momentu jakin batean alaba zarrenak esaten du negar batean ezin duela gehiago, mesedez kentzeko soinekoa beinatik, kentzeko, bintzat oporretan, eta gero igago genuela zoze, aurrera hor. Eta hori kontatzen gara lehenago, dezer oso gaudelako, kontatzen gara oporretatik. Zu izango zara, zu sentitzen duzuna, eta berrespetatu dugu, zu sentitzen zara. Eta esiligatzen zen, eta buru makur. Eta horrela egunero, ez? Eta nik esaten nion bere izango zala edo sentitzen zuen edo zena, baina jarraitzen nuen mutiltzat ikusten. Gero hau kontutan izan, porque gero aurrerago ilulertuko duzu ez erratu.
Bueno, Moskeo oso ondia da, dezine ona oso ondia da, ez dakizu ulertzen zagertatzen ari den. Eta pediatraren gana goaz, Amaia dagoen peinaten pediatra, ez dugu esalen nago. Bere ibilbidea ikusita, esaten dit. Bai, badirudi hau ez da jolas bat, ez? Eta gaina, bira, lehengo gunean, egunkarian ikusiren sortu berri dela elkarte bat, transexualitatea goeran dauden umen familiak eta biltzen dituenak, Crisaliz. Ke? Eta, ni ez nukan, ni nengoen beste mundu batean, ez duen honen berririk, eta Amaiak eman zidan Crisaliz elkarteko webgunearen helbidea, eta hortxe sartu nintzen saltxeatzea. Baina ez dakiz zergatik momentu horretan ez du garrantzia handirik ematen. Seguirat segurazki ez nagolako prest, edo nire buru ez nagolako prest hori onartzeko. Batean zabaldu dituen zaizkit, ez? Bertan sartzen diren gauzak, etxean bizitakoak berdinak direlako, ez? Haien azkenean ume guzti hauek patroi berdina eramaten dute, eta, bueno, bideo hori ikusi, negarrez, orduta erdiko bideoa da, negarrez, batean estanda egitzidan, konturatu nintzen zer naukan etxean, eta, bueno, laguna bikotekidea etorri zen, esan egon hau ikusi behar duzu, gure galderei erantzun guztiak bideo horretan daude, zik ikusi. Eta, bueno, gogorra da. Horrengo gunean Beñatek galdera botatzen dit, egunero botatzen dit galder berdina. Ama, ni neska naiz. Eta ez, horren kontoratzen naiz ez dela zalantzak dituelako, baizik eta nahi duelako nik ikustea neska bezala. Hori gero, orduan kontoratzen naiz. Eta orduan erantzuten dio lehen aldiz, baietz, zakila duen neska dela, eta bera bezalako ume asko dagoela. Bueno, bere emozionatu egiten naiz. Bere erantzuna izan zen, ezin dizu eta saldu. Bere barne poza izan zen izugarria, eta horrek ziurtatu zidan eunetik egun, jomugan, aurkitu genuela, hainbeste zalantzen zea, ez? Hori izala berak nahi zuena, ez? Nik onartzea bera zen neska hori. Hoxe, egoten gara, aste batzu pasatzen dira, barne lanketa hori egiten, eraldaketa hori egiten, aste batzuk negar batean, bai bikotekidea eta bai ni, hori mugitzen zaituelako asko gogorra da, ez dakit gogorra den editza, ez dakitzen gertatzen da, no? Emozio asko biltzen dira, beldurrak eta usten zaizkizu, ni transexualitza oso kasillero ilunean gordetan eukalako, lotzen nuen prostituzioarekin, bazterkeriarekin, alaba batek hori esatea, onartzean nire ala transexuala da, beldurra asko etortzen zaizkizu, ez? Prozesu horretan, Crisalizeko kideekin hainbat aurrez aurreko izaten ditugu, eta jakiteak beste familia batzuk bizitzen ari direna gauza bera da, lasaitu iten gaitu, eta pausoak eman ahala, behin egu onartuta, bero seme alebik izan genien, karo. Aukikuntza hau egin dugu, Beñat neska dela, bikilina duen neska. Eta beraien erantzuna da, kontxo. Karo, guga genikien, ez genikien ze hitz jarri, baina orain ulertzen dugu. Eta desde minuto zero, jazta, neska hasi ginen danak, Beñat neska betzela tratatzen etxean. Hogeitona monei, izebei, erratu egin garela, uste genuela mutilaz genuela baina ez, neska dela, libertaraztu gari oso familiari, eskola protokolo bat martxan jartzen da. Horrazten da prozesu bat, izarteratzen prozesu bat oso paineroa dela, aurpegi eman barruzu leku askotan, eta denek ez dute berri jasotzen. Naiz eta suerte izan dugun eta oso harrera polita izan dugu leku guztietan, bai familian eta inguruan ere bai. Eta gainera, pausoak emanara, ikusten ari gara, Beñaten izaera aldatzen hasten dela, jaten hasten da eskolan, lasaitzen hasten da, lehen zituen antxetate momentu horiek ere desagertu egiten dira, konten dago, pozik dago, ez ezu, goian numero guztian, ez?
Eta importanteena da, ez ditela galdetzen berriro ere, neska egotiare. Azkeneko aldiz izan zen hori esan niola, eta berriro ere ez dit inoiz galdetu. Ez dit zalantzan ikusi eta ez du berak ere berriro ere galdetzeko beharra izan dira. Eta, bueno, orain oso pozik bizi da, 5 urte bete berri ditu. Krisaliseko familiok erabaki dugu ume hauen bidelagun izatea. Gainontzeko ume guztiak bezala pozik hazteko, irrifartsu hazteko, haurtzaroa ez galtzeko, eta suizidioaren itzal hori baztertzeko, ez? Hor dagoelako. Guk ez dakago beldurrik orain. Ez dakago beldurrik ikusten dugulako generazio datorrela ez dakate inongo arazorik. Behin onartuta daudenean ez dakate inongo arazorik, inongo zalantzarik, ez da ume batek ere ez du atzera egin, ez da ume batek ere. Laureen 500 familiak estatu osoan, inorrek ez du bueltarik eman atzera egin, ezik datu horiek, 2012ko horiek, guztiz desfasatuak daude. Eta, bueno, guk eskatzen duguna da, gizarte osoa ere bidelagun izatea, honetan. Ez da familien kontua bakarrik, gizarte osoaren laguntza behar dugu, bide hau egiteko. Eta hoxe, eskerrak eman ezkizuen denei. Eta oantxe jarriko dizut bideo txiki bat, Krisalis elkarteak ondela 2 urte spot, eta honetako spota, 30 segundo dira, minutu bat. Eta ja honekin bukatuko nuke, eta nire bauzue galderak, eta... Pero no ves que soy una niña. Soy una princesa. Mamá, yo soy una niña. Soy un nene. Yo soy un niño y si me dice que soy una niña, soy un niño. Mamá, que no me pongas coleta, que soy un chico. Escúchame. Yo soy un niño. Siempre he sido un niño. Soy un niño. Yo soy un niño. Una niña, no como un chico. Soy un niño. Soy una niña que estaba en la santuario. Para, luego que se cumple. Soy una chiquita, porque ya que voy. Escúchame, soy una niña. Siempre he sido un niño y soy muy feliz. Está clarísimo que soy una niña. Desde siempre he sido una niña, pero ahora soy una niña súper feliz. Soy un niño muy guapo y muy feliz. Papá, mamá, ahora sí soy yo. Hunkigarria izan da, oso interesgarria. Eta orain da, galderaren momentua edo. Espero dugu zuek ez dakit, edo zalantzak, edo ziurtasunak, hausnarketak, zer duzuen, zuen buruan, orain barruan. Hunkigarria benetan, arras polita. Kontatu diguzu beinaten aldetikan nola suertatu zen dena prozesua garapena lehertu arte. Baina amak zuk zen momentuan hasten zera zure buruarekin alabatzat hartzen. Osea, lehen zen, ni dauka seme bat horrelako gustoekin, Krisaliskoa agertu arte. Bertzea litzateke noiz izenakin zer gertatzen da, nik bainat mutien izena bezala identifikatu eta daukat. Eta bi aldiz egiteagatikan, bigarrena Erikari izan. Claro, pensatzen dugun, hemendik antzinera, holko umeak, suerte gehiago izanen dutela, garapen mundu ezberdin batean sartuko dielako zeta. Baina Katalingunera
hurbiltzen dire jende helduan, transexualitateko rollokin, hortikan pediatra maravilloso horiekin egon gabek eta hola, baina jende izkutuan edo itzalpean egon duden sufritzen eta hola denbora guzia. Pues ez dakit, hartu gabe gertituko da. Tanda egiten dit barrena. Egia da, aurreko hilabetetatik jada, umea gaizki ikusita eta Krisalisen webunean eta sartuta, pixkanaka hasten zarela argitxo txiki horiek piztutzen, aukera horiek, ez? Baina benetan eztanda egin nuen hitzaldi horren ostean. Barrenak begiak horruntxe zabaldu dituen. Eta momentu horretatik aurrea, hurrengo egunean Beñatek galdetu zidanean amani neska naiz, jada neskatzat onartu nuen eta tratatu nuen. Berehala, tata, izan zen. Eta Beñat izena, begira, ez du aldatu nahi, ez du maitu du bere izena. Aukera eman genion, azaldu genion begira, Beñat aldaera maskulinotzat hartuta dago. Hori ere landu beharko litzake ez, beste alor bat da. Eta neskaren aldaera, Euskaltzaindiaren izendegian eba perantziz bilakatzen da Beñate, izango litzateke izaera femeninoa. Horrela dauka Euskaltzaindiak onartzen. Aukera eman genion eta bestezko borobide bat jaso genuen, hilabete batzuetara berriro galdetu genion, eta ez da ere. Bera esaten du neska dela eta Beñat dela. Nik uste dut dela ez duelako gizartearen presioa jaso benetan. Eta goan ez da konstiente ez du jaso, eta bera azten ari da, den biztelakoa eta respetatu izaten ari da, bai bere familian, eskolan, gizartean, herrian. Orduan presio hori ez izateak asko egiten du, ez? Nik pentsatu nahi dut hori dela. Agian hemendik 2-4 urtetara alderantziz esango digu aldatu nahi duela, ez? Bueno, guk esan dugu, bide lagun izango gaitu. Bereak hartuko ditu erabakiak. Esatik erantzun dizut, ez? Azti ongi. Ditzen ari dela, egia da transexualitate identitate mendea dela 21. mendea. Eta bai, zorionez, Krisalis Euskal Herrian dauden txikiek edumek eta amaiak sintuen bezala bidelagun asko dituzte, badituzte familiak oso garrantzitsua dela, ez? Azkenean txikia garenan familia da gure ingururik garrantzitsuena eta babestuak egon behar dugu hor, ez? Gero medikuntzatik ere, gero eta gauza gehiago egiten dira, ez? Hezkuntzan ere, protokoloarekin oso neurri politak hartu dira. Baina egia da ere, badaudela aurre edo gazte edo heldu batzuk ez dutela suerte hori izan, ez? Ez direla onartuak izan, ez familian, ez gizartean, eta oso matxakatuta etortzen dira gure gana, ez? Baina, egia da ere, gero eta onespen handiagoa nabaritzen ari dugula gizartean, ez? Orokorrean, adibidez, duela hilabete eskas bat manifestazio bat ditu genuen EOGK Jota plataformatik eta hor bildu ginen 2000 lagun baino gehiago, ez nolabait aniztasun hau aldarrikatzeko, eta nik uste dut momentu klabean gaudela gizarteratzeko eta benetan aldaketa usumatzeko. Egia da ere, nik esan genuen, bizpailu gauzatxo zein asko lusatuko. Baina lehen nabaia komentatu du, ez? Nola osasun gintzatik ere asko dugun egiteko, ez? Gai hauen inguruan. Eta nik oso garrantzitsu ipatuko nuke, eta da, etortzen, zuen gana ez, profesionalen gana biltzen diren pertsonak sentitzen duten sexuan tratatzea eta nahi duten izenarekin izendatzea. Ze hori asko egiten du benetan, pila bat. Osea, ez, azkenean, edunak esan du, ez, Beñat mutiltzat ikusten zutenean, nahiz eta jantzi bera nahi zuen bezala, nahiz eta jolastu nahi zuenarekin ez egoen guztiz eroso, ez? Eta ja, neskatzat tratatua izan denean, benetan, eroso sentitu da eta bera den modukoa dela, ez? Eta gero beste gauza bat ere, askotan esaten dela, ez? Txiki hauek hartzen dituztela, bere beste sexuko gauzarik, edunak esan du, ez? Jantzirik konposionak edo gauza arroxenak edo nik uste dut azkenan txikiek jokoaren bidez gauza asko adierazten dituzte, eta beraientzat
joko bat da hartzea azkenean, ukatzen zaion hori ez, gizarteak ukatzen dion hori justo hartzen du eta erreibindikatzen du bere horretan, ez? Baina gero ere, handitzen garen egin, eta maitek esan diezakeguke Mikeleren kasuan, nolabait lasaitzen dira eta benetan hasten dira, neutro jalten edo, bakoitzak aukeratzen bere bidea, ez horren femenino, ez horren maskulino, ez horren markatu, ez? Azkenean, onartuak sentitzen direnean edo onartuak sentitzen garenean, hasten gara benetan gu garen hori garatzen eta nahi duguna hartzen momentu batean minigona bat, momentu batean txandal bat, momentu batean nire uste, momentu batean nire motza, baina benetan onartuak sentitzen garenean, ez edo direnean. Honek buruz ez dakit gauz asko, eta ikasten ari naiz orain, eta oso interesantia da. Atentzioa deitu ditena da... Bai Edurnek... Entzuten da? Bai Edurnek esan duna orain. Esan duna eta Edurnek esan duna orain, ez? Nik ikusi dut Edurnek beinatek izena ez du nahi aldatu. Izena ez zaion porta, eta bere identitatea, neska edo mutila orain esan duena misto hori, ni nahi dut jakin eragina duen gizarteak. Ikusila dago, behar sentitzen dira persona bezala. Ez neska, ez mutila. Eta kai pertsona eta arazo gehiena sortzen da agian esan behar egin neska naiz, edo mutila naiz, edo izena mangardiela behar ze sentitzen duenari. Eta lehen sexologak, danon desberdina gehala, genitalak, bakoitza bere desberdintasuna dakagula. Zergatik ikusten dut, zergatik ez dugu onartzen, gizartea zergatik ez du onartzen neutro hori, zergatik adierazi behar dugu neskagean edo mutilagean, gizarte aurrean, eta zergatik ez da onartzen neutro hori. Berak izena ez duen bezala aldatu behar, iritsiko da momentu bat, gizartien eraginagatikan sentituko du aldatu behar dula baita ere bere karakter sekundario horiek. Eta sartzen dira, bide batean tratamendu hormonalak, eta gorputzen aldaketa horiek, eta beharrezkoa sentitzen du berak gorputzen aldaketa hori beharatikan ez duelako onartzen, eta hor sartzen garen osan bezuna erdua edo naturalezen erdua gala ez, edo gizarteak eragina duen ondorioatikan aldaketa horren bila joaten dira. Hori nahi nuke pixka esplikatzea sexologako, eta Edurnek nola ikusten du momentu hortan beinatek zer beharra sentituko du aldatzea, edo onartuko du behar den bezala esatia eta gizarteko onartzen badu segitzea horrela. Lehengo generazioa onartuak izaten ari direla. Orain arte ez dira onartuak sentitu eta horrek ondorio batzuk utzi ditu. Eta ondorioetako horietako bat da bere gorputzarekin deseroso sentitzea eta orduan prozesu mediko batzuk behar izatea. Ez dakigu ume hauek, 4-6 urteko ume hauek, 11-12 urte dituztenean, bereien gorputzak edo karaktere sekundario horiek moldatu nahiko dituzten ala ez. Hori airean dago. Desde luego hori erabakitzen badute, beti ere, eta esaten ari naiz, bide lagun izango baituztela. Bai gauza bat erabaki edo bai bestea erabaki. Ikusiko dugu hemendik 10 urtetara beinatek zer erabakitzen duen. Agian, eta egia esan da, ama bestela nik nahiko nukena da prozesu mediko horietan ez sartzea, ez? Ondorioak ere ez dakizkigulako, horrendikan, prozesu hauek berriak direlako, eta beldur pixka bat ere ematen duelako horrek, ez? Baina, erabakitzen baldin badu, eta beraz, zoriontsu izan behar badu, eraldaketa horiek egiten, aurrera, ondoan izango baitu.
neutroak edo norberak erabakitzen duela. Eta, ni sexuologa naiz, baina ez naiz transexualitate egoeran dagoen pertsona bat, orduan, zerk eramaten du pertsona transexual bati bere gorputza aldatzera? Euskal hori pertsona aiei galdetu beharko genieke, ez? Nik bai uste dela gizarteak eragin handia duela, helduko denik momenturen bat, non ez dugun gure gorputza aldatu behar, zeinek daki, ez? Euskalo, ojala ere, ez? Nik esango nuke. Baina, nik bai gonbitea luzatzen dizuet, orain justo sortu berri da transkolore, transexualitateak diren, transexualak diren, transexualitate egoeran dauden, hitzekin ere kontu zibili bat gara, ze bakoitzak modu batean sentitzen du, ez? Baina, trans pertsonak diren helduen elkarte bat sortu da, eta nik benetan gonbitea luzatu, gonbidatu horrelako lekuetara, eta beraien esperientzia entzunez, zergatik beraien aldaketa horiek ematen dituzte, edo ez. Zergatik egiten dugu besteok, zergatik ni gaur hile garuzea dara matrola jantzita nabilen edo ez, gustatzen zait, gizartean eragina da, pixka bat denetarik ez, egon daiteke edo ez, baina azkenean benetan garrantzitsuena da onartua sentitzea, eta askotan zoritxarrez txikitatik ukatua dizute emakume edo gizon izatea zakila aluarekin jaiota, eta behar baduzu, sentitzen baduzu, zure onespen horretan eta zure gizarteak zu zaren gizon hori, horrelakoa zarela ikustarazteko beharrezkoa baduzu ebakuntza bat egitea edo hormona batzuk hartzea, gizartearen eragina da, zure erabakia da, hor dago ere ez, zalantzan diena. Zaila da. Eta, gustatuko litzaidak jakitea, nik, mundu guzti hau edo, bi partetatik edo ezagutzen dut, batetik guk ikusten ditugun pazientea, belia paziente edo pertsona hori operatzera datoz, oso argi daukate beraiek nahi dutena, eta ez alde batetik ezagutzen dute krisali zapur bat, nire alabaren gelan ere badagolako horrelako ume bat, eta egia esan oso ondo onartuta dago, eta dena oso modu naturalean egiten da guztia, baina nire duda da, behin 10, 11, 12 urtetik eta 18 urtera arteko pasu hori, ez dakite krisalisen horrelako adineko umeak dituzuen, gizarte mundura doaznean ume hauekin gehiago zabaltzen da beraien bizi ingurunea ere, eta nola daramaten prozesu hori. Horren izan duzu, ez dakizuela oso argi oraindik, nik ikusten dut nire alabaren adinean 6-7 urterekin beraientzat guztiz normala dela, guri ere hitzaldi asko eman dizkigute, asko hurbildu digute gaia eta modu naturalen daramagu. Baina, hurrengo urte horietan, zer gertatzen den, 500 familia badaude egongo da baten bat iguala divertuten dagoena, ez dakit. Ikeratu ala eta zabaldu ala, gero eta nerabe gehiago hurbiltzen ari zaizkigu. Beti jakin izan duten, nerabeak dira ez, beti jakin izan dute zer diren, zer sentitu diren eta zer diren, baina ez dira atrebitu, ez dut aukera ikusi ez. Eta orain nolabait boom hau dagoela eta gizarteratzen ari den momentu honetan atrebitu egiten dira. Eta sartzen ari diren azken familiak adin hortako umeekin datoz. Egia da, gero eta beranduago transito soziala egitea komplikatu egiten da. Gainean erabe aroa ere komplikatua da, baita ere beraientzako galdurik daude beste ezaugarri batzu daude, ez? Badaude kasuak non iristen diren elkartera oso goera larrian. Zestatuak izan direlako hankartean duten horrengatikan, ez? Eta orduan, pentsatzen dute, hankartean daukatena honek ez badituzten izaten ni naizena, kendu egingo dut. Eta orduan badaude egoera estremo batzuk, eta ume horiek asko sufrituta etortzen dira, asko. Beste askok ez. Beste asko etortzen dira familiakin bidelagun eta ez dira, hemen denetatik handaukagu. Gero, hemen egiten den gizarte prozesu honetan, gizarteratze honetan, oso garrantzitsua da Nafar gobernuak onartu berri duen protokolo bat, hezkuntzako departamentuak onartu duena, eta ikasle horren institutuan edo eskolan, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza edo dena delakoak interbentzio bat egiten da. Formakuntza bat ematen zaio bertako irakasleei, gurasoei,
eta behar denean, txikiak direnean ez da beharrezkoa izaten normalean, eta ja nerabearoan edo autixo koskorragak direnean beharrezkoa izaten da ere ikaskideekin eta lan bat egitea. Realitate hau ezagutarazteko eta ezagutzaren bitartez ulermena etor daitekelako, ez? Hori da pixka bat bidea, informazioa eman eta gauza berria dalako, entre comillas, beti gatatu izan da, noski, baina orain ari da gizarteratzen, ez? Bai, nik ere komentatu nahiko alde handia, oso handia. Suizidio egoeran edo saiakeran egon diren aurrak ere, gazteak ere izan ditugu. Eta oso latza da, beraz, nik uste dut familien partetik ere lan handia dugula, ez, gizarteratzeko eurnek esaten duen bezala. Eta gero nik uste dut, adibide argi bat dela Mikele, Mikelek transitoa egin zuen ja duela 5-6 urte, eta bera bizi den herrian oso onartu dago, nik herri horretan lan egin izan dut ez hitzaile bezala gaztelekuan, eta gazteek miresten dute pila bat, maitatu ere baina mirestu ere, berak indarra handia daukalako, eta ez da inor berarekin sartzen, benetan baina inor, eta aldarrikatzen dute ere, Mikele zakiarekin jaio zen baina neska da eta harro daude benetan. Eta eramaten dute kanpora, ze joaten dira beste herri bateko institutora, eta eramaten dute eta onartzen dute. Eta benetan ikustu dut, bera oso aldundua dagoela, baina inguruak, bera maitagarria da, baina nik uste dut ere inguruak ere onartu duenez bera ere aldundu da nolabait, eta mundura ateratzen da, bideoan esan duen bezala, neskat naiz, aztakia daukat, eta zer, azkenan horrelakoa naiz, eta benetan gero eta onarpen gehiago ematen ari da. Baina familiena oso garrantzitsua da. Berriz esanen dut, nire pazienteak dela. Galderaren... Bai. Iruditu zitzaidan ikusi nuenean ratu gozala jardunaldi klieniko batzuetan edo. Nahiz eta uste dudan, ez dana, ni familinekoa naiz, eta uste dut bai bide lagun izan behar garela, pertsona guztiekin bezala ez, baina batzutan medikuntzatik daukagun arriskua pizka bat gauzak lideratzeko edo, eta badaude unitate berezitu batzuk sortu direnak, eta neurri batean aurrera pauso izan daitekenak, baina pizkat tentu segitzeko nik Osakidetzak eta Eusko Jaurlaritzak Osakidetza eta beste elkarte batzuekin atera duen bide irakurri dut, eta uste dut kontra esanetan ez sartzen dela aldiro diagnostikoa hitz egiten duelako, fokalizatzen duelako identifikazio hori pertsonan kanpoan, ez pertsonan berak adieraztea bere identitatea, eta uste dut hartu behar dugula guk egiten dugun lana, nola dugun genero identitate hori uste dut oraindik ere pixkat igual replanteatu behar dira oraindik, eta uste dut garrantzitsuena dela jakitea nora bideratu, elkarte, sexologa, gobernuek eskaintzen dituzten horako zerbitzuak, edo guraso edo pertsona horien ganan, pixkat, sin más, Komentatu nahi zuen, duela jabete bat edo, Katxalingunetik egin nola izaldi bat transit da Bartzelonan sortu zen modu alegalean edo persona transexualei arreta emateko unitatea. Eta modu alegalean, ginekologa batek Rosan Miralek hartu zuen nolabaiteko ausardia eta bere konsulta bera ginekologa da eta hasi zen zita edo ematen, ez? Eta gero, eta demanda gehiago zuten, psikologa sartu ziren eta gaur egun Kataluniako, la Generalitat, hartu du transit modelo bezala. Eta utik, kasunetan, zakin da ditu bidean euskaraz, baina, hemen emati dena ez, hangoa, birmoldatu behar izan dute transiteko egoerara, ez? Nolabait, eta azkenean transitek egiten duena da pertsonan fokalizatu eta azkenean pertsonak esaten duena onartu, entzun, errespetatu eta ikusi zein den behar duen arreta.
eta diagnostikotik haratago jotzen dira, ez? Azkenean ez dute, identitatea ez da diagnostikatzen, identitatea sentitzen da, jakiten da eta adierazten da, ez? Eta bideoa YouTubeen lotuta dago, igual Maite zuri bidaliko dizut, eta zuek hemendik birbideratu ze benetan beste ikuspuntu bat da, ez? Eta ikustut osasungintzatik ere beste ikuspuntuaz jabetzea garrantzitsua dela ere. Eta esatea, Nafar gobernuak badirudi aurrera pausoak emango dituela zentzu honetan, eta bide horretan arituko garela hemen gutxira, beraz, nire partetik oso pozik. Zure kontrakoa, baina ez nuke nahi izanen autobusa pasatzera utzi. Burutazio soziologiko batek kurioso da izenekien atzera begira eta ona. Euskaraz generoa ez dugu hitzetan bereizten, eta nire batean topatu ez autoherri lagun bat, eta aurkeztu zian semea, eta urteko mutilizatu bat, eta nola duzu izena Naia. Naia, izen duan edo izikoatiz. Bueno, hildora, kampaina ikaragarria izan zen, ni gure batikan paseo, autobus gertokiar eta hola, eta mutilak eta gero autobusena, eta autobusen kontrakoak, eta izan duan da, lehen bat eta gerokoa kampaina ondotikan, eta pixka bat hortaz, kriston eskamila sortu duelako, ze WhatsAppen autobus kontra bat agertu dire. Arte hori horietakoak agertu zireztikan. Euskal Bai Euskal Herrikoen helburu nagusia da gure seme-alaben errealitatea ez dagotaraztea. Orduan Krisales Euskal Herrian burratu zitzaigun irudiaren bitartez ikustaraztea, horrelako kanpaina konkurso bat, potente bat egitea. Autobusarena geroko bat izan da, ez dira horretan sartu, ez dugu konfrontazioan sartu nahi, inorekin, ez daigulako interesatzen, eta baina ulertzen dugulako kanpaina horiek abiarazten dituzten pertsonek egiten dutela ezagutzarik ez dutelako. Porque ideologietara eraman dute gaia, ez? Eta, nik uste dute hau ere aldatu dingo da. Beraiek ere ez dituzte ezagutu gure seme-alabak. Onbidatuko nituzke hitzaldi hauek entzutera etortzea, gure testigantzak entzutera. Eta segurazki testigantza horiekin da gure seme-alaben bizitenak entzuten pixka bat aldatuko duketen ideologia atzerako hori, ez? Nola baita izatearen. Horrelako gai bat ekartzeagatikan, horrelako gune batera, eta ados nagonik ere protokolo irakurritan nuen, eta transexualitate goberan edo sentitzen diren pertsonen horren beharrak entzutez gain, diagnostiko hori behaien izan jarri berrean, kanpokoen hitzor horietan, jartzen da oraindik. Orduan ni pertsonalki osasun munduko langilea izanik, galdetu nahi nizuen edurne, ea zen izan den, ez zuen esperientzia bere kontatu ezue, pediatrarekin eta zorte izan zen dutela, baina ea zein den orokorrean daukazuen sentimendua osasun munduarekiko edo arlo honekiko, eta ea ze behar identifikatzen dituzuen edo nola gustatuko litzaizukeen hartatze hori izatea. Erazten ari digute hainbat alorretako profesionalek bai hezkuntza mailakoek gure hitzaldietara irakasle izugarri pilo bat etortzen dira, interesa dutelako, ez? Eta osasungintzaren arlotik pentsatzen dut, zuek ikusita interesatuak etorri zaretela, baina lan asko egin beharra dago oraindik, patologizantea dalako oraindik asunto hau, oraindik disforia hitz egiten ari direlako, baina pixkanaka aldatzen ari da. Errikak aipatu du eta hemen aurrera pauso handiak ematen ari dira Nafarroan. Hezkuntza departamentua aurretik joan da, baina badator ere aldaketa osasun alorrean. Unitate generoa aldatu egingo da. Badago osatuta mahai bat non bai hezkuntza departamentua, osasungintza departamentua, Krisales, helduen elkartea, hainbat eragile
lantzen ari den guia bat, ekainerako aurreikusten da publikatuko dela, eta inobatzailea izango da, berritzailea izango da. Desportarot gigantea, eta ez ateratzen izena, porque oso zaila da, baina nire kasuan adibidez gu bainat ez dugu eraman inongo unitatera, ez du lako behar. Nire alabak ez du behar, nire alabak behar du onartua izaten, entzutea izatea, eta den bezalakoa azten ustea, pakean. Ez du behar inongo psikiatrik zer diagnostikatzea. Beste gauza bada, ez estatuak izen diren ume horiek edo pertsona horiek eragin dizkien kalteak tratatzeko psikologo baten edo psikiatra baten laguntza behar izatea, hori ja beste kontua, baina, egiten entzun dizua. Bueno, kontratu naizez jakinen izen gai hauetan, oso. Eta ni beste zalantza batuken dator, eta zen, nola izten dut, transexualitatea ulertzen duen ebai, biologikoki, ambiguedadea sexuala zuten. Eta kontratu naizez ez. Orduan, nire zalantza sortzen da, biologikoki ambiguedade hori duten horiek, nola identifikatzen dute bere burua. Eta noiz izango litzake adina tratatuak izateko. Zergatik esaten dut. Kontatzen diatek kasu bat ospitalean gertatzen dana, eta erabakia hartzen dute medikuek etikoki ez dakit nola. Eta da, haur bat ambiguedadea daukana, eta esaten da, eta guain zer da, neska eta mutila, bat erabaki bat da. Eta orduan emango diogu identitate bat, edo barrabiak moztu, edo vaginariki. Eta orduan hori ez dakiz esperientzia dagoen, ez dakit hortan zer esperientzia dagoen, eta hori, agean zer esperientzia dagoen. Lehen bai Argentinara neurri oso zorrotza, bai interventzionistak, gaur egun hori gero eta gehiago ikusi da hori denborarekin, momentuan igual sexual senatu gabe, denborarekin ikustea beraz zer erabakitzen duen. Baina hori beste gai badan. Hori ez da transexualitatea, hori beste gai bada, bai. Gero beste bat. Eta paziente bezala izan nuen, Iker jaio zen, eta horrein da Karlu, ez? Jun behar izan zuen, bere herritik, eta Bartzelonan. Eta behakin faldu, eta hori, baina sekula ez dut galdetu eta beti kuriosidadea. Beraie tratamendu medikoa jasotzen dutenean, nola afektatzen die bere sexualitateari. Hau da, penea edo putezailenean, bere esperientzia zein da, orgasmoa izan dezakete ez, onartzen dute beste mota ezkestakit. Hori, orduan, etortzen bali madia gurasoak, haizu nire semea tratamendua jasoko balu zertan datza eta ze efektu sekundario izan ditzazkeen. Genitale batzuekin lortzen aldugun, ez? Eta ze norako sexu harremanak ditugun, eta bar. Bakarrik hori puntualizatzeko, ez? Eta hori esan dugun azkenean pertsona hauek galdetzea, ez? Guk komentatu dezakegu, zientifikoki jakin dezakeguna edo uste duguna dakiguna. Baina, gero bakoitzaren esperientziak, ez? Eta nolako sexu harremanak sortzen ditugun, nola bideratzen dugun gure plazerra, eta bar, hori ere asko dago hitz egiteko. Eta bakarrik komentatzea, transexualitate egoeran dauden heldu askoren kasua, bai txikitan intersgenitalitate hori egon zitekeela. Azkenan ebakuntza bat egiten da, sexua erabakitzen da, ez du pertsonak, ez pertsonan jaio berria da, ez du berak erabakitzen. Eta gero bai, heldutzerakoan, transexualitate egoeran hasten denean bere bizitzari buruz ikertzen, jakin izan dute txikitan ebakuntza egin zitzaiela. Horrelako kasurik egon badago. Mila esker. Liburuak norbaitek interesa balu, benditut. Material didaktikoa erabiltzen da orain asko eskoletan, umeekin, aurrezkuntzan da lehen hezkuntzan, aniztasuna eta lantzeko oso baliagarria. Eta liburu hau ere, irakurketa liburu polit bat, aniztasuna ere lantzen duena, eta soilik anistasun sexuala. Orduan norbaitek nahi izan ezkero, hurbildu eta salduko dizkizuet. Bale, liburukin harreran badaude zenbait liburu horiek doainik, zeren beste urteko oheko jardunaldietakoak direla. Oso interesgarriak dira. Eta, nahi baduzue, ardezazue harreran. Beste mandatu bat, sorpretan baduzue akreditazio lortzen esker, privilegio gutza izan da zuekin konpartitzea, gatoa.
Mil esker zuen lana, zuen interesa, zuen esfuerzo, oso polita izan da dena, eta baita mil esker zuei, zuen arretagatik, etorri izateagatik, eta espero dugu gure helburua, gaia badakigu zein den, eta helburua ikuspegi anitza izatea, eta bueno, ea lortu dugu pixka bat, mil esker. Gracias.